Tesiari helduz, aitortu behar dut, esperientzi psikologiko vitala daukadala eta profesionala, bia dauzkat. Eta gero, eta hortik etorri zaidan ere hori aztertu nahia. Zergatik diot hau? Ba, ni neu zentsuratua izan nintzen, osea, frankismo garaian. Nola orduan, zentsura prebio edo aurretiazko zentsura zen, ba, publikatu aurretik lanak zearen hemengo delegatuen eskuten utzi behar genituen, gero arrastorik ez da gelditzen. Ez da gelditzen, zuke aldizkari hartzen duzunean horrez da zentsuraren arrastorik gelditzen, baina artikulu batzuk erretiratu behar izan genituen behin da berriz, ez da. Eta nire artikulu bat gogoratzen dudala, bat behintzat elkarrizketa esaten zuena, 76 izango zen, zentsuratu zuen eta ezin izan genuen publikatu. Hori zen 70ko eta 70ko hamarkadan. Baina nik zehari geroago heltzen diot tesiari, hobeto esan da barkatu, zentsurari modu profesionalean, horabait esan modu dedikazioa handiarekin. Eta hasten naiz, inkesta bat idazleari eginez. 81 inkesta bialtzen ditut, eta hortik, ehuneko 40 edo erantzuten diate. Gero, editorialei ere beste horren beste egiten dut, ezta? Eta editorialen erantzuna handiagoa da. Horren ondoren, horiek ematen dizkidaten pistatatik eta, elkarrizketa batzuk egiten ditut, beraieri materiala eskatzen diet, idazleeri, eta editorialek eskatzen diet zehan sartzea, behen artxibotan. Eta artxibotan, editorien artxiboak aztertu ditut, pila bat, aztertu ditut, batez ere interesanteenak, luzeena berazelako ere bai, eta harreman gehien izan zuelako zentsurarekin, harremana diote, ez bakarrik kontrakoa, baizik, zentsurarekin harremana izan duen bakarra, itxaropenako Patxi izan da, Patxi Unzurruzaga izan da, bestela hemen harreman eukizuena hau izan zen, 50ko hamarkada hortan, eta hori oso interesgarriak gertatu zitzaidan. Baina zera aparte, egon nintzen, aztertu nituen hau, itxaropena, Elkar, enziklopedien etxea, Idoia Estorrez Lasa eta hoien zea, hori, eta Lur, eta ez dakit, oraindik zazpi dira denetara, ez dakit, zeuden bizi ziren guztiak, eta Arantzazu ere bai, jakinen eta hori dena, momentu hartan Arantzazu zegoen, hori ere bai. Eta, hanko informazio dena eskuratu nuen, eukin nuen. Eta, klaro, orduan hasi nintzen berriz ere, hortik, esaten, baina hau ez da nahikoa, hemen askoz gehiago dago. Eta orduan hasi nintzen zehartatik, zehara sartu nahien, hemengo delegazioetara sartu nahien. Delegazio ordurako Eusko Jaurlaritzaren eskuetan zegoen. Eta, hemengo delegazioan, Bizkaia eta Gipuzkoa begiratu nituen, ez da? Ez zegoen paper bakarra ere. Gipuzkoan zegoen, karpeta bat, Xabier Lete jartzen zuena. Baina dena ziren baimenak, azken ordukoa zen, azken urtekoa edo zen. Beraz ez zegoen ez zen. Eta, klaro, orduan batekin eta bestekin hitz egin, batzuk, orduko ministerioko, frankismoaren ministerioko izateko batzuk, reziklatuta hor zeuden. Eta orduan horiekin, lagun bezala, hitz egin da, inkluso Bilbon zegoen, Anetasuna zuzendari izan nintzenean, zentsura egin zidana eta hantxe zegoen. Eta harekin da eta berzio desberdinak ematen dizkizute, batzuk esaten dute Madrilen dagoela, besteak artxibo Alkalan dagoela, eta hori ez da egia, zen eta konsulta bat ofiziala egin nuen, eta ez dagoan. Gero beste batzuk esaten dute, erra egin zutela. Hori ez da sinesgarria. Eta gero batek esan zidan, hori dago delegazioen ez, baizik gobernadorearen sotanuetan daude. Han daude. Saiatu nintzen Goñi Tirapurekin, Gipuzkoan sartzen eta ez nuen lortu. Baziru dien baiez lortuko nuela, eta azkenean ezezkoa etorri zitzaidan.
Beraz, ez dakit badagoen, ala ez, ezin dut esan. Hortik abiatu nintzen, pentsatzen nuen hor aurkituko nuela, baina, momentu batean, aurkitu nintzen, daukadan informazioa daukat, eta beste zer ez daukat. Orduan, iturri irakun behar dut. Osa, Madrilera, ez nekien oso ondo nuan joan ere. Bueno, zerbait banekien zeari buruz. Lagun egin bain nuen, Abellan. Abellan lagun egin nuen, elkarrekin egon ginen Amsterdamen, hitzaldiak ematen zeari buruz, zentsurari buruz eta bar. Eta, bueno, arekin, ari idaztiz eta bar, eta, bueno, azkenean Alcalá de Henarezen, zegoen, AGA, Archivo de Administración Civil, izenekoa, eta, bueno, ara joan nintzen. Lehenengo kulturara joan nintzen, eta gero handik ara pasan nintzen. Eta, bueno, han pasan nituen, nire informazio gehiena, larrago eta, bueno, gehiena hangoa da. Eta gainean, suertea handia izan nuen, eta, bueno, hasieran lehenengo urtean edo horrela egon nintzen investigatzaileek egoten diren aretoan, eta hor zerbizien dizutena. Denbora behar da, ez da egizer, eta amaiketako egiten denean dena gelditu egiten da, mundua gelditu egiten da, eta zu ara presaka zoaz, eta beraz, bi erritmoak bateratzea ikaragarri zaila da. Baina gero, lortu nuen hortik barrura pasatzea. Eta barrura pasan nintzen, momentu batean. Eta hori izan zen, nik horri eskerrak dauzkat hainbeste material zea. Eta momentu batean izan nuen suertea, hanko batzuekin adiskide egin nintzen, eta hori, eta bueno, suertea. Hori suertearen kapitulua da, bizitzan noiz behinka gertatzen zaizu, eta horri esker, material asko eta asko lortu ahal izan nuen. Eta handik, zeharena, katalanek bereiek zeukaten, bereiek eskatua zuten editoreen informazio guztia. Madrid ez zegoen informazio guztia, eta Eusko Jaurlaritzak ez zuen eskatua. Eusko Jaurlaritzari esan nien, eskazazue, zen eta eskubidea dagoazut eta ez zuten eskatu. Eta ni joan nintzen orduan ROE-era. ROE da Registro Oficial de Empresas Editoriales. Eta ez nuen gauza hundirik ez, eta 76 bitartean zeuden, bitartekoak zeuden, eta ez nuen gauza hundirik zehatu. Eta han aurkitu nituen zentsore izandakoak reziklatuta han zeuden lanean. Ezagutzen nituenak, bere zehatetik, bere sinaduretatik ezagutzen nituenak hainbeste eta hainbeste erabaki hartua zutenak, haintxe zeuden. Ni hasieran ara joan nintzenean txistua bota zuten. Osa, jakin, un investigador basko esan dakoan, zera bate txistua bota zuen, lurrera. Hori hortik hasita, lehenengo egunean joan nintzenean, hanko zuzendariak eraman induenean, ez da gizagatik eraman induen, baina bura eraman induen. Kontua da, eraman induela, zera ikustera, etxea ikustera, ez da? Eraman induen, investigatzaile, zera batek, langile batek, hortik hasia. Gero ja bidea egin nuen, baina hasiera hori izan zen, beldurtzeko modukoa, esaten duzu, nun sartu nez ni, ez da? Urte haietan, nik soziologia Parisen ikasi nuenean, eta urte haietan, eta irakurketa bidez ikasten duzuen guzti horretan, soziologia oso teorikoa zen, normalean. Baina, eta gero gainera mespretxua handia zegoen, amerikanoek bazuten soziologia empirikoari. Eta ni hor nengoen, nire zera, teorikoki eta ez nuen ikusten nundik ni zailauken honako guretzako interesgarri izan zitekeen ikuspegiari eta bat, zera Robert Scarpiten bidea ezagutu nuen arte. Eta hau honek Bordaleko Unibertsitatean sortu zuen ILTAM, Institut de Literature Technique Artistique de Masse. Eta hor, soziologiaren tresneria aplikatzen zion literaturari. Literatura zentzu zabalean hartuta, adierarik zabalenean hartuta. Idatziari nolabait esan ez da. Eta, klaro, niretzako deskubrimentu bat izan zen. Eta hau da nik bilatzen nuena, eta hau da nire bidea.
Eta pixka bat berari idatzi nion, eta berarekin harreman eta jarri nintzen, eta bar, eta parentesi artean esan da poza handi bat daukat, zeren eta euskal idazleak gaur berari eman nionean, idazti zidan esanez, nunc dimittis. Osa, ja, bere teoriak ikusten dituela, aplikatzen direla, modu hortan, eta ja, berak, erreteatzeko aukera bazuela, justifikazioa bazuela. Niretzako hori, zera bat izan zen, poza handi bat izan zen, eskarpiteko hori esatea. Bide horrek eraman indueni hemengo azterketak egitera. Era hortara hemengo azterketak egitera. Eta horrek atzean daukana beti da gizartea eta literatura, edo gizartea eta idatzia, edo saioa, edo behar dena. Nik ez ditut egin konkretuki hartu Atxaga eta Atxagaren idatziak edo novela batek nola islatzen duen euskal gizartea, momentu hartako gizartea, horren azterketa ez dut egin. Orokorki ibili naiz, baina hori, ikuspegi hori hor dagoela. Beti horren arabera zartuz. Horregatik sekula bibliografia hutsa ez dut egin, baizik interpretatiboa. Beti saioak, beti horiek egin ditut aztertu. Gaien arabera aztertu egin ditut, gainera nazioartekoarekin ere konparatu ahal izateko. Beti orduan asko erabiltzen genuen homologarritasuna. Iruditzen zaidan gure kultura ere beste kulturen dekin batera alderatu behar genuela. Eta, zer ematen zuen? Gu oso aparte gabiltza, edo gera fenomeno zera bat, arraro bat beste inon ematen ez dena, edo, baditugu beste erantza eta beste egiten duten alegina, eta gurea produzioan desberdin agertzen baldin bada, aztertu behar da zergatik agertzen den desberdin. Eta dira, kultura, esaterako, gure produzioa ikusita eta hezkuntzaren produzioa hain handia, gurean proportzioa handia dela ikusita, ezin dezu konparatu frantsesa edo espainolaren edo alemanaren produzioarekin, baina bai katalanen eta galleguen produzioarekin, esate baterako, eta zertan garen berdin eta zertan ez, edo gutxiago bretoiekin eta okzitaniekoekin eta horien denen konparaketak ere egin izan ditut, eta uste dut kokatzen gaituela ja, minorien edo gutxiengoen mundu batean, kultura handi horien ondoan. Eta, pixka bat hori izan da, kokatzea, geure burua kokatzea nazio artean, nolabait esan,